Jon, zuk normalian... Jarri, amentxe? Hemen. Bai, amentxe. Zuk normalian kaferik hartzen duzu? Egunero. Egunero. Goizien batez be, bai, katiluka da... Gaina kafia. Osa, deskafeinaturik eta ez? Ez. Birren jozu? Ez daukat oituraik. Inspiratzen zaitu kafiak igual? Ez dakit, espabilatu eitzaz, bai, goizetik ondo azteko, eguna. Zenbat kafe hartu dozuzuk hemengo pasilloetan? Bueno. Miramongo hemengo pasilloetan makina bat kafe hartuko zen duzan, ez? Bai, neska, bai. Bai, urte asko izan di hemen batez be, eta piku urte zebilinitzen telebistan gauza ezberdinak iten, baina gehienak Miramonen orduan, bai. Hogeita piku urte, esan duzu. Bai. Eta egon zara, zuzendarik, idoilari, kamara aurrean bebai, baina pizkatatzera egingo dugu. Zuk esan behar dut, esan dugu arrasaten bizi izan zarela, baina zu nun jaio zeinan? Ba, Urruti xamar. Du, ez que, claro. Ba, begira, Oregoneko basamortuaren erdian dagoen herri txiki baten, Bruns izeneko herri baten. Oregonen? Oregon, bai. Oregon. Han neon, bai, Han, munduko bestaldian, egon. Bai. Hortxe jaio zeinan. Eta nolatan? Gurasuak hanguak, oza, zelan? Ez, gurasuak hemengoak, baina, bueno, nik uste, orduan garai hartan, urte asko diela, Euskal Herritik jente asko juten zan, Argentinara, Mexikora, eta Estatu Batuetara ere, bai. Eta, bueno, nire aita joan zan lesakarra zen bera, eta joan zan hartzai bezala lan egitera, eta gero jangeatu zan bizitzera, eta nire amak aizpa bat zeukanan bizizana, eta juntzan ura bisitatzera. Eta etxe esautu. Eta etxe esautu, eta, bai, eta, bueno, eta gero balako batian, hau agertu zen. Eta zua agertu zinean, aipatu dozu aita, argazkitxo batzuk baditugu guk hemen. Zuretzako, kafetestegian normal ez dugu jartzen, baina gaur jarriko dugu argazkitxo batzuk. Ikusiko ditugu? Ikusi, a ber. Bota. A ber, ezagutzen dozu zen argazki horrek. A ber, nortzuk dira horiek? Ze argazki, ze politxa, ume txikin hori. Hori argazki hori oso espeziala da niretzako, baina oso. Da nire aitarekin dudan argazki bakarra. Bakarra da. Bai. Nire aita hilzan nik 6 hilabeten itunean, ez neban ezautu, eta hori da, elkarrekin daukagun argazki, eta behiratu zelako guapo dagoen, Benetan, haitza guapo eukasun eta politxo. Argazki oso edarra da, Bai, gaina oso emotibua. Bai, ez da, azkenean da daukasun bakarra, azkenean aitakin ez daukasun... Bai, niretzako bere irudia hori da, ez dut ezautu, baina bai, beti aita goratzen duanean, beti argazki hau etortzen zentu. Ederra. Eta aita izan zen, 6 hilabete zen eukala, zendu zen? Bai. Eta gero, itzulien zineten? Bai, ama gertu aurdun zegoen gainean, ere arreba bidean zetorren, eta handik hilabete batzutara amak erabaki zuen Euskal Herrira itzultzea, azkenean bera negotearen arrazoia zen, hori, beharekin eskonduta zehola, ezta? Baina, bueno, nik uste tolako gora baten geratu zanean, erabaki zuen Euskal Herria etortzea, arrasatera, eta nik egia esaten badizut, ni bere ez arrasaterra, ez da arrasaterra konsideratzen duen ere burua. Baina, bueno, bilbotarrek esaten daue nahi duten lekuan jaiotzen diela, bilbotarra bakarrik ez, nire bai. Arrasatekoa, bai, arrazoia, arrazoi ondo, guztan ja. Bai, ez da. Badaukagu beste argazkitxo bat, bai. Bota, bai. A ber, zer iruditzen zaizu, argazki. Bueno, argazki honek ze historia dauka, Ba, oso espeziala, bai. Hori zeu zara? Hori neun nitzen. Bueno, zeu zara, Ointala urte batzuk, baina. Ointala urte batzuk, bai, laro eta malauen edo izango da hori. Eta hori da, ni lehenengo aldiz Estatu Batuetara voltatu nintzeneko argazki bat, bai? Eta berriz Oregonera. Bai, Oregonera joan nintzen, bango jendi esautzera, eta nire jaioterria esautzera, eta bar. Talako baten hor atzien ageri da nire osaba Agustin, orain dela urte gutxi hiltzana. Bai, hor ikusten dugu. Eta talako batien Agustinek, ni banekin lehendik ere, han oitxura zala hartzainek eukitzen zituztela euren arbolak, bakoitzak bere arbolak eukitzen zuen. Bakoitzak, zuzura aita hartzaina zan. Bai, egon 5 urtez, Oregoneko Steens Mountain izeneko parke handi baten hartzain, eta orduen tiok esausten, eta nik bakit nundan zure aitan arboliak. Zuk imaginau biozu, bakoitzak izuaitza zeuken Steens Mountain Euskal Herria baina ondixaue da. Pentsau, bai. Eta imaginatu zenbat arbola egon daitezkenan, ez da? Zenbat egongo die. Eta orduan zorionez, osaba bizirik eguenez, arek arbola guzti horrein erdixen, zer, eta topau zauen zure aitxana? Bai, hori da, nire aitak, 1963an, hor Bernardo Andueza, bere izena, eta fetxa jartzen du.
eta osabari esker junitzen, eta hori argazki hori ere autentikoa, asko maite dut. Daukotzu, haitxa ez tozu zautu, baina daukotzu bere, bitu, arbolian, eta gero argazkisa oso oroitzapen berezisak, ez? Bai, eta oso argazki simbolikoak, bai bata eta bai bestia, bai. Zegero argazki politikoak behar bada kalidadez eta egongo die munduen, ez da? Baina horrek baino ederragoak ez, Baina horrek baino txitsa gehiago dukiko daudenak, ez topetzetan. Bale, eta itzuli zineten Arrasatera. Bai. Bale, Arrasate, niko goratzen ni Arrasaten bizi nintzen nien, Arrasate telebista ikusten gauen etxean, denok. Bueno, eta gaina nik esaten hauen nik holan gurotin lan, oza, nik ikusten zuri telebistan. Eta behira, ez da nukatu duzun, Eta esaten hauen nik gurot jonen moduen horre kamara hurrien egon da, egisa da, hemen hau. Bai, behira. Holan da. Batzutan ametzak betetzen di, ez da? Ez zelan dan, eta egisa da, hori egisa da, ametzak betetzen di, eta ni beti esaten hauen eta. Nolaten hasi zinen Arrasate telebistan? Nola izan zure lehenengo aldixa kamara baten aurrean jartzea? Oso arrarua. Eta gaina oso kuriosua da, izan zen Arrasate telebistara airera urten zen lehenengo eguna, bai? Lehenengo emisinua. Ez que niko goratzen dute lehenengo hauzia zuzare egisa Arrasate telebista. Lehenengo urte zen Koldo Rodríguez izeneko mutil bat, ez da, eta arek egin zuen informatibo bat, txikia noskiz, oso lantalde txikia ginen, eta lehenengo eguna zen. Otsailak 13, eta asteartea. Osea, aukeratu genuen, dana, oso valientea ginen. Goratzen zen, asteartea zala. Bai, beti akordatzen naiz, asteartea eta 13, esan genuen, ondo hasi gara. Hau, ez da, nola bukatuko da, baina hasi behintzat, ehartki hasi dugu. Eta deitu zidaten, hola, batean batek ikusiko zuen ez da, jarioan eukala edo dena delakoa, eta jentea behar zan, karo, azkenean kamara aurreko lanak egiteko ere bai, eta hasi ziren bila, eta niri izkin zidaten Arrasateko kirol saioa egitea, bai? Bai. Eta gustatu ezitzean gauza bakarra ze pinta jartzen zizkiaten, hola, korbata, eta ni orduen, hippizaren urrengua nintzen. Eta ara juen, eta are txaketarek, eta are korbatarek, eta gero gaina uri edana batu bierola, koleta batega, sola, askuta eta eruateko. Okerrena hori zan, beste guztia... Beste da ondo, gustora. Oso horitzapen politxa euskat. Hasi zinen Arrasate telebistan, gero Euskal Telebistan. Zein da zuretzako pantaila aurrian induzun proiekturik kutxunen edo berezixena edo... Ez dakit, berri zingo zeukena. Pantaila aurrien egin dauen berezixena, hor dago koska. Hor dago koska. Ondi honbe, gentiek askotan gogoratzen badau aurkezle izan itzena, normalean mundu guztiak programa hori dauka referentzia bezala. Bere momentuen pelotazo bat izan zen, ez nire huelako, programa oso onazalako. Ez que familia guztixak ikusten gauen. Eta oso espeziala, zean, egun da 40 lagun, dana jokatzen, aldi batien, orduen, bakizu zenba, jente pasau zen handik jokatzera. Eta horrek eragitea hauen, karo, euren lagunek eta familixak eta azkenien ikusten, baina gaina lau telebista zin bakarrik. Osea, Euskal Telebista bat eta bi, eta Espainola bat eta bi, orduan kompetentzia bet, gaur egun dauen bai. Eta izen zen programat, nire Euskal Telebistan egindako lehenengoa izateaz aparte, hauen hoi hartzun bat, eta momentu horretan, osea... Zistona, hor dago koska, ezken nire goratzen dut. Hor dago koska, bai. Jon, denboria fanjaku oso askar. Osea, kafi hartzeko astirit, gure bozu eruen, zure lekura, eta fango garria, eta nik uste iruditxo batzuk ikusiko dugu zela. Hor dago koska. Gero, vale, placer bat. Bai, eskerrik asko, Ana. Ze ondo.